Ez dakit nola moldatzen garen, baina gabonetan beti izaten dugu saltsa gure etxean. Bai, gogoratzen zara. Gurasoek lanik ez egiteko, behin gonbidatu egin genituen. Eta arrezkero jendez betetzen zaigu etxea. Batira, aurten ere egingo dugu. Gainera, ama patxal egonda, hobe da guk egitea. Baina datorren urterako beste zerbait pentsatzea da honena. Jatetxe bat, elkarte bat... Eta eskerrak garaiz gabiltzan. Bestela askoz garestiagoak izango ziren erosketa hauek. Edo konponbide bat etxean egitea, baina erosketak denon artean ordaintzea izan daiteke. Ba, egia esan, ez da ideia txarra. Uf, hau, pixua, zuetara nekatu? Nekatuta etorri naiz erosketak egitera. Egun osoa lanean, eta gero nire arrebaren morroi. Nekatuta ez, lehertuta. Erosketa hauek egitea nire lana dala? Ez, baina egun osoan argazki kamerarekin 4 klik eginda ezin zara nekatuta egon. Ez diarraitu antxon, bestela ez dakit zer esango dizudan. Gainera, seguru nago, Josu lanean jarri, eta zu bulegoan egoten zarela. Lasai. Bueno, entzun behar direnak gorra ez izateagatik. Ai! Hau ere baldugu! Jainko baren zigorra. Biontzat. Karri. Arkumea oso merke ikusi dut. Izoztu eta gabon gaueko afarirako jarriko dugu. Eta aurretik nik egingo dut baratxuri zopa. Postretarako turroi pixka bat eta nahikoa, ezta? Nik beste gauza batzuk erosi ditut hasieran jartzeko. Otarrainskak, txangurroa eta txirra batzuk. Horiek denak ere izoztu egingo ditugu eta sekulako afari izango da. Gure etxera etorriko den putre kuadrilla ederki asetuko dugu. Antxon, ez hasi urtero bezala. Ondo da. Bea, gonbidatuek ardo pixka bat txikera ekartzen duten. Urdaiazpiko eta txorizo iberikoare jarriko ditugu? Ez, gehiagi da, Izaro. Hori dena jarri ezkero, ez dira sekula joango. Eta? Oporregun batzuk hartuko aldituzu? Ez dakit. Gabonetan ez da lan asko izaten, eta nahi nuke. Hala bada, Amaiari esaldi labur bat egitea proposatu nahi diot. Ara gure Casanova. Elkar ikusten ari zarete orduan. Bai, ez nik nahi adina, baina bai. Elkar ezagutzen ari gara, poliki-poliki. Aposten naiz. Oso neska jatorra da. Alaia, atsegina, langilea, aldizkarian oso azkar integratu da. Bueno, ikusiko dugu. Badakizu gauza hauetan ez zait gustatzen enpresaka ibiltzea. Ozen. Bai.